Irail hasiera eta kanpusetako iragarki holetan telefono zenbakiak berantiarrenak erakarri nahian dabiltza. Ostatua topatzea da unibertsitateko ikasleen lehen etxeko lana. Beitu, enez bilatzen pisua urte berrirako, gazte urte berrirako? Hori ikasita, onduen etorriko zaiona da pisua bilatzea Bilbon inguruan. Aritzek EHUko ostatu zerbitzuaren bitartez egin zuen ikaslei etxea bilatzen laguntzen dien zerbitzua. Lehen urtearen nintzen ikastetxe nagusian, Unamunon, eta aurten aldaketa, presioetik alde handia daolako, eta askatasun ere bada. Bizitza guztia zoaz etxean sartuta ez tekizu eta pixkat maduratzeko eta balio. Unibertsitarioen 180 nahiago dute etxea partekatu. Gainerako 120 ikastetxe nagusi edo egoitzetara doaz. Estimatzen da 500 euro gastu dakozula ja pisu batean. Residentzia, segun eta zer residentzia motatza, segun eta sekela mota daukazun, izan daitezke 0 euro, garestiena ibiliko da 1000 eurotan sartukitxe gora bera. EHUko ostatu zerbitzuak bere egoitzetan bakarrik ez, beste ikastetxetan eta pisu partikularretan ere bilatzen ditu oheak. Euskal hiriburuen artean Donostia da alokairurik garestiena duena eta pisu bat topatzeko zailtasun handienak dituen hiria. Donostira ikastera nator eta pisu baten bila nentorren. Ikasleentzako pisu bat. Bale, eseri. Gehatze zaigu bat erronda kalean, hementxe Grosen, aukera izango genuen nahi bali madezu, gelditu eta etxea bertan ikusteko. Merkeena, bilatuko genuna izango litzateke nik uste 800 euro. Bai da, zonalde bastante inkomodoan eta etxea komentatzen dizuten bezala, igual azkenengo erreforma egin da ondala urte bastante. Eta gero beste batzu daude baita 1200, 1200. Pisu turistikoen fenomenoak prezioak igoarazi ditu, hori bai, udal ordenantzak ondorioak izan ditu gazte hauentzat. Azkenen turistikotikan asko gehatu ja lizentzi gabe, eta bai egia da merkaturatea dela. Maleten iritsiera etengabea da egoitzetan ere. Gutxienen aukera izan arren, lehen urteko ikasleen lehentasuna dira. Hola, egunon. Bienvenido a la residencia Tomás Alfaro Fournier. Tenemos 220... 220 plaza ditugu. Aurten buma izan da, erdiak berritu du. Prácticamente la mitad. Egoitza beteta dago. Adrianentzat bere bigarren etxea da. Y ya es mi tercer año aquí. Hirugarren urtea du jada egoitzan. Oso erosoa da, kampusaren ondoan dagoelako. Gainera aukera bikaina da, norberak bere gela izan arren, inguruan beste 200 kide ditugulako. Pisutan berriz, zure betiko laguntaldea duzu soilik. Tu grupo cercano de amigos. Pisu partekatu baten antzekoa, baina tamaina handian. Las ventajas de optar por una residencia universitaria... Unibertsitate egoitza batera etortzeak duen abantaila nagusia lasaitasuna da. Edo zer gertatzen zaizula arduradunen bat dago laguntzeko. Gero askok pisuetara alde egiten dute, baina hemen ezagututako lagunekin. Pero siempre entre amigos de la residencia. Pisua edo egoitza, gero eta gehiago gurasoen esku dagoen erabakia, euren seme-alaben etorkizunerako inguru honenaren bila.